Gipuzkoan, desgaitasuna duten pertsonei arreta ematen dieten elkarteekin ditugun elkarrenerako hitzarmenak indartu ditugu gaurko gobernu kontseiluan. 17,8 milioi euroko diru atala onartu dugu eta Aspace, Atzegi eta Gautena elkartei bideratuko zaie. 2018an lurraldean desgaitasuna duten pertsonentzako egoitza edo bestelako zerbitzuak eskaini ditzaten. Horrek esan nahi du, iazkoarekin alderatuta 108,3 handituko ditugula aldunditik diru laguntza. Hiru elkartek pertsona horien gizarte inklusioaren, integrazioaren eta autonomiaren alde egiten duten lana goraipatu nahiko nuke gaurko prentsa aurreko honetan, eta gaur onatutako erabaki honekin berdintasunean oinarritutako etorkizuna eraikitzeko apostua indartzen dugu, inor atzean utzi gabe. Benetan balioan jarri nahi dut hiru elkarte hauen eskarmentua, gogoraziz gutxienez 40 urteko ibilbidea dutela hiruek. Eta hitzarmen horien bitartez, egoitzetan, 380 plaza eta eguneko zentroetan berriz, 345 plaza kontzertatu inguru eskaintzea ahalbidatuko digu. Gainera, akordionekin 2018-erako plaza berriak sortzea ere aurreikusten da.